I would always stand up shining urte ontan eman ditudan itzaldien ondorio. Justu hauen dela urte terri hola, zen itzen berrian artikulo batzuk idazten, gai honen inguruan, kezkatuta. Batez ere, neure buruari galdera bat eginda. Zergatik Euskal Herrian daukagu egoera hau, egoera rebez hau, raketsa, usta, egoera fragmentatua hau, eta nazio. Galdera hori ginen, eta hasi nintzen, ba, pixka galdera hori erantzuna ematen. Erantzuna ematen nola? Egoera soziopolitikoaren marko bat osatu. Nola osatu da gure egoera. Hasi nintzen aztertzen teoria politiko pixka bat, historia eta bar, eta artikuloak ateatzen berrian. Da horren ondoren hasi ziren batzuek, ja, itzaldiak emateko deika niri, eta imat herritan eman ditut, eta imat itzaldi, zortzi amak itzaldi. Eta itzaldi horietan sortzen ziren iritzia jendearen artean, eta bar. Eta horien ondorio izan da, nahi nuen pixka bat bildu, han nik jaso nituen iritzia, impresioa, eta ni itzaldi horietako sortzen joan izen materiala. Eta eman diot material horri, izan dezagun forma literario bat eman diot, eta hori izan da, liburu honen sorrera. Itzaldi batzuen, moldaketa literario bat.